Patatien oso egiten duzu. Martizien. Da, ze patata klase egiten da oin bitori? Baraka. Baraka zer da. Beitu, klase, espunta badau, agria badau, gorrezi badau eta baraka badau. Gulen erekin duen baraka da espunta. Be espunta da makala, haren gorrein egartzen dugu. Ozen den gozoa. Patapreti luze-luzie, de gozoa. Be izi gintzen eritiri. Ze gorrein izin bat trapeu, da baraka da gogorra bat eta gozoa patatie. Doin erekin baraka bakaren. Da gero nire erren atrosanien han bere jaixoretzien, agri erekin ben. Da la patata gozoa. Berekin du makintil erdi. Bihamen gogortzie. Dantza lurrean gobido, askoz gozoa baiten esate bat. Bueno, oin izin zeukiri. Patatak gogortxa. Gogortxi patati gozten be. Baraka erresa asko be. Da generalmente ni bat eretikoan, baraka gure hot. Baraka. Baraka. Gure hot baraka. Honek Vitorio oin patata lehenek esan moduen gorrize be edo... Bai, gu gorrize beti nire uste hori bizikalazen. Bat.